Kaixo guztiei, gaur jarraituko dugu konposatu oxigenatuekin, kasu honetan zetonak ikasiko ditugu. Zetonak beti daude katearen erditik, hori oso garrantzitsua da, inoiz ez dituzue aurkituko muturretan, beti erditik. Nola identifikatu zetonak? Badaukagu forma garatua, hau, karbonoa lotura bikoitzaren bidez oxigenoari lotuta, eta hau izango litzateke modu laburtua, biak dira zetonak. Hau garatuta, eta ikusten duzuenez, karbono honek badauzka horrela lau lotura, hemendik joango da kate karbonatua, eta hemendik baita ere, esan dugulako beti erditik. Orduan, karbono honetatik zerbait gehiago zintzilika ezakegu? Ez, horrela badauzkalako lau lotura. Orduan, naiz eta modu laburtuan ikusi, gogoratu, zetonetan ezin dugula ezer gehiagorik zintzilikatzea. Beste karbonoetan, baina justu zetonaren karbonoan, ez. Adibide batzuk. Bere marka edo bere atxizkia da beti ona. Izendatzeko jarri behar hor amaieran jarriko duguna, zetona dela adierazteko, izango da ona atxizkia. Kasu honetan, adibidez, nondik hasiko gara zenbatzen? Gogoratu, funtzioa daukan karbonoa zenbakitzaile basuena izateko. Orduan, ezkerretik kasu honetan. Eta deituko genuke, 5 karbono, ez dago erradikalik, orduan lehenengo karbono kopurua, pent, loturak, guztiak bakunak, han, eta gero baukagu zetona, beraz, bi, ona. Pentan, bi, ona. Kasu honetan gogoratu behar dugu baita ere. Aukera bakarra dagoenean ez dugula esaten non dagoen, adibidez. Kasu honetan, aukera bakarra dago, beti zetona egongo da bigarren karbonoan. Zergatik, horrela adierazten badut, hasi beharko nuke zenbatzen ezkerretik. Eta konposatu hau horrela adierazi beharrean idazten badut horrela, baita ere ikusten duzuenez zetona bigarren karbonoan egongo da. Zergatik, hasi beharko nukelako zenbatzen eskumatik. Beraz, kasu honetan biak deituko ditugu butanona. Ez dugu esango non dagoen zetona, bakarrik aukera bakarra dagoelako. Hori gogoratu. Eta hemen adibide gehiago. Lehenengoan, badaukagu, kasu honetan, badaukagu metilo bat. Orduan, nondik hasi behar gara zenbatzen, gogoratu. Funtzioak beti lehentasuna daukate. Beraz, ze interesatzen zait, lehenago aurkitzea funtzioa. Naiz eta metiloa egon eta hemendik hasita metiloa lehenago aurkitu. Berdin zaigu, guri interesatzen zaiguna da lehenengoa funtzioa aurkitzea. Kasu honetan, orduan, hasiko genuke zenbatzen eskumatik. Orduan izendatzeko lehenengo erradikalak, 3. karbonoan metil bat daukagu, 3 metil, karbono kopurua, but, loturak guztiak bakunak dira, butan, eta azkenean zetona non dagoen. Butan, bi, ona. Kasu honetan, esan dezakezue, baina 3. karbonoan metiloa baldin badago, aukera bakarra da zetona 2. karbonoan egotea. Hau jartzen bauzue 3 metil butanona, ederto, asko sobeto gainera. Baina, kasu honetan, agian ez dela hain ikusgarria aukera bakarra dagoela, jartzen baldin badidazue bi hori, ez da inporta, onartuko dizuet. Beste konposatua, kasu honetan, gauza bera,
funtzioa lehenago aurkitzeko, hasten gara zenbatzen eskuinetik. Vale? Eta gero, katea aukeratzeko gogoratu lotura bikoitzak egon behar direla. Egingo dut aldaketa bat, eta hemen jarriko dugu horrela, adibidea hobeto, esan nahi dudana hobeto esateko. Vale? Orduan, katea aukeratzeko ikusten duzue, argi dago, lehenengo gauza funtzioa egon behar dela kate barruan, hori bai, vale? Baina orduan bi aukera dauzkagu, hemen markatzen dudana, eta gero beherantz dudana baita ere. Vale? Zer da garrantzitsuena? Hau jarraitzen du berdin. Vale? Ze izango da garrantzitsuena? Loturak kate horretan egotea, hori da lehenengo irizpidea. Eta bigarrena ja, bi aukera baldin badaude lotura bikoitzak kate nagusiaren barne egoteko, orduan ja hartzen dugu karbono kopurua. Eta karbono kopuru gehiena daukana izango litzateke kate nagusia. Vale? Baina hemen kontuz, hau hartzen badugu badakit 5 karbono direla, eta hau hartzen badugu 6 karbono. Baina begiratu behar dugun lehenengo gauza ez da karbono kopurua, baizik eta loturak kate nagusian egotea. Beraz, kasu honetan nola dituko genuke? 3 propil, karbono badaude 5, pent, 4 en, bi ona. Bi zetona egotea katearen barne posible da? Bai, noski. Jarri dudan adibidean. Bi zetona daude, bai, nondik hasi beharko genuke zenbatzen, erretik, aurkitzen dugulako lehenengoa, vale, eskuinetik hasita, aurkituko genuke 3. karbonoan, ezkerretik hasita 2. beraz, ezkerretik. Eta izendatzeko, orain arte egin dugun bezala. Hemen, kasu honetan, ez dauzkagu erradikalak, orduan hasten gara karbono kopurutik. Beraz, 7 daude, orduan, ept, 3 en, eta badakigu, orain, zea txizki erabili behar dugun, hemen, di. Beraz, zer egin behar dugu bi konsonante jarraian ez egoteko? Eno. Bai? Eta gero, ja, jarri non dauden bi zetona horiek. 2, 5, diona. Vale? Bat baino gehiago dagoenean, gogoratu aurrizki horik jarri behar ditugula. 2 badaude, di, 3 badaude, tri. Eta oso garrantzitsua hau, dia txizkia jartzen badut, bere aurretik 2 zenbaki egon behar dira. Tria txizkia jartzen badut, bere aurretik 3 zenbaki egon behar dira. Hori, beti, beti, beti. Vale? Adibide bat, eta zergatik esaten dudan hau. Kasu honetan adibidez ikusten duzu, zenbakituko dugu guztia argi egoteko. Ikusten duzu, 4. karbonoan 2 metilo daudela. Naiz eta 4. karbonoan egon, hau da, karbono berean egon biak, 2 zenbaki jarri behar ditut. Hau da, hau izendatzeko izango nuke. 4 dimetil, pentan, bi ona. Vale? Eta birpasatu, beti, loturaren marka jarri duzuela. Zergatik, batzutan, eta gertatzen da batez ere zetonekin, loturak guztiak bakunak badira, han ahazten zaigula. Vale? Normalean, primeran gogoratzen dituzue, en eta in markak, hau da lotura bikoitza eta lotura hirukoitzen markak, baina guztiak bakunak badira, han hori ahaztea oso ohikoa da, orduan kontu zibil horrekin. Vale? Gogoratu loturaren marka beti jartzea, nire aholkua, izena jartzen duzuen bakoitzean, birpasatu ordena. Erradikalak, karbono kopurua, loturak, funtzioa. Vale? Ordena beti da hori, beraz, birpasatzen bauzu buruan izendatzen duzuen bakoitzean, loturarena ez duzue ahaztuko, baina bestela agian bai. Eta orain jarriko ditugu adibide batzuk zikloekin. Hauekin nik uste dut nahiko, azkenean berdina da, baina katea ziklikoa izango da. Orduan gogoratu zikloetan, esarri dezakegu guk zein den lehenengo karbonoa. Orduan, kasu honetan zein izango da lehenengo karbonoa, gauza bera, zetonarena. Hori da gure lehenengo karbonoa. Beraz,
beti funtzioarena izango denez lehenengo karbonoa, ezer gehiagorik ez badago, ez dugu jarri behar non dagoen zetona. Eta beraz, hau ziklopentanona izango litzateke. Beste kasu honetan, badaukagu metil bat, orduan. Argi dago lehenengo karbonoa izango dela funtzioarena, baina gero jarraitu behar dugu jakiteko metiloa ze karbonotan dagoen. Orduan izendatzen, zenbakitzen ditugu, eta izendatzeko esan behar dugu 3. karbono horretan metilo bat dagoela. 3 metil ziklohexanona. Zergatik ez dugu esaten zetona non dagoen? Arrazoi beragatik, zikloetan nik esarri dezakealako zein den lehenengo karbonoa eta beti aukeratuko dut funtzioarena izatea. Orduan, beti esaten badugu funtzio bat dagoela, kasu honetan zetona, badakigu funtzio horren karbonoa izango dela lehenengoa.